Martxan da Euskadiko lehenengo ganbera hiperbarikoa, medikuntza subakuatiko eta hiperbarikoko unitatearen baitan. Ganbera hiperbariko bat metalezko edukiontzi itxi bat da, presioari eusteko egina. Airea sartuz, barruko presioa handitzen dugu. Tratamenduetarako presio taulak definituta daude. Urazpiko 14 eta 18 metro bitarteko presio baliokideak dira. Hau da, 2,4-2,8 atmosfera. Definitutako presiora iritsitakoan, tratamendua jasotzen ari denak, kasko bat jartzen du buruan oksigenoa arnasteko. Gorputza superoxigenatzea eragiten dugu, eta horixe da terapia honen funtsa. Fisikako legeak kontuan izan da, gas baten presioa eta kontzentrazioa handitzen baditugu, likidora errazago pasatzen da. Gure kasuan, odoleko plasma oksigenoz betetzen dugu. Hortaz, odolean globulu gorriak oksigenoz kargatuta eramateaz gain, plasman ere oksigenoa doa disolbatuta. Odola oksigeno eskasia duen atalen batera iristen denean, difusioz oksigenoa bertara pasatzen da. Tratamendu hau hainbat gaitzetarako erabiltzen da. Ultzerak, diabetikoen hanketako zauriak, zirkulazio txarra dutenez, oso zaila da odola zaurietara iristea. Germen anaerobioen infekzioak zuzenean akabatu egiten ditu. Karbono monoxido intoxikazioak kea arnastuta. Eta oksigeno gabeziak eragiten dituen beste hainbat gaitz. Con la cámara bien para curarla o para mejorarla.